Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko saiora ere. Hirugarren saioa dugu gaurkoa, ikan zuzen eta artez deitu diogun saio honen hirugarrena dugu. Lehenengoan orokorrean aritu ginen, ze bat mailari dagokionean behintzat orokorrean idazlan batek zer behar duen kontuan hartu genuen. Bigarren saioan iritzi artikuluei heldu genien, eta hirugarren honetan gutunei helduko diegu. Nola idatzi gutun bat idazlan batean, azterketa batean. Bestela, zeure bizitza pertsonalean modu askotara idatz baititekezu gutunak, eta denak ondo egongo dira. Azterketetako gutunei helduko diegu, eta horretarako luzamendu gabe hasiko gara gutunei heltzen. Hasteko eta behin, gutunaren eskema. Bai, jakin ezazu, noski, hau guztia gero izena emanda daukazun Classroom horretan izango duzula ikusgai, eta behin eta berriz egiteko eta deskargatzeko eta hainbat material utziko dizugula bertan. Gainera aipatu nahi dut material hau Elkar argitaletxearena dela. Bueno, gutunaren eskema. Hemen daukazuena da gutun bat egitea tokatzen bazaizu edo hala hautatzen baduzu azterketa batean, bete behar dituzuen puntu guztien aipamenak dituzue. Hau da, hau guztia eduki behar du. Batetik, data eduki behar du. Datari jartzen ez baduzue, ez dute, ez da hain larria, baina bai, izan behar du. Izenburua, agian gutun batek ez du izenbururik behar, normalean, bai? Baina, jartzen baduzue, kalterik ez. Ezinbestekoa dena da gutun batean hasierako agurra jartzea. Hori ezpadauka ez da gutuna. Badakit tontakeria dela, baina zenbaitetan ahaztu egiten zaigu, eta agurrek ere badaukate bere historia, geroxeago ikusiko dugu. Bestetik, ja behin testuaren mamira sartzen garenean, kontuan izan behar dugu, nor garen esan egin behar dugula. Normalean, hasieran esaten dugu, bai? Egoera aurkezten dugu, hau da, zergatik ari garen gutuna idazten, eta nor garen, eta, bai, zer azaldu nahi dugun. Gero, gutunaren gorputza dago, bai? Bertan, nahi bezala antola daiteke informazioa, hor, aurrekoan iritzi artikuluaren kasuan aritu ginen, ordenatzeko moduez, eta hemen ere modu askotara egin dezakezue, bai? Hau da, arazoak zerrendatu ditzakegu, edo zergatik arazoa konponbidea egin dezakegu, edo dena delakoa. Hainbat modu daude gorputz hori osatzeko. Eta gero bukaeran, amaieran, normalean gutunak zerbait eskatzeko edo zerbait proposatzeko direnez, hortxe jarriko dugu. Eskabidea edo proposamena. Hau, orden hau nahiko estandarra da, baina, azterketa baten aurrean, buruan eskema bat egiteko balio dizue. Hau guztiak behin kontuan izan da gero, amaierako agurra, bai? Amaierako agurra eta hasierako agurra elkarrekin lotuta egon behar dute, geroxeago kontatuko dizuet nola, bai? Eta hau ere ezinbestekoa da. Gutun batean agurtzen ez pagara, ez gara gauzak behar bezala egiten ari. Ados? Eta noski sinatu, bai? Nor garen adierazi egin behar izaten da gutun batean. Hauetako bat ahaztu zaizuela eta haiene. Ez kezkatu hainbeste, bai? Importantena mamia baita, testuaren nagusia baita aztertzaileak baloratuko duena. Baina, halako batek, edo ez jartzeako beto esan da, lagundu ez dizu egingo, gauzak diren bezala. Agurrari helduko diegu. Hementxe agurrak. Agurrak izan daitezke gutunaren erregistroaren araberakoak. Erregistroa neutroa edo formala bada, edo erregistroa informala bada, agur bat edo beste hautatu beharko duzue. Modu askotariko agurrak daude, askotarikoak. Neuk laburtu egin dizkizuet horiek eta hemen dauzkazuen honetara ekarri dizkizuet. Jaun hori edo Andre hori. Horrek ia beti balioko dizue. Ezagutzen duzuen edo ez duzuen ezagutzen hartzailea. Bestio inporta, jaun hori edo Andre hori jarrita. Edo ez badakizue gizona edo emakumea den, edo ez baduzue adierazi nahi, jaun barra Andre hori. Ikusten duzuen moduan, biak letra larriz hasita, eta tartean barra hori jarrita. Importantea den beste puntu bat da, bi puntuak jartzea amaieran. Deskuido batean, jaunaren edo Andrearen abizena edo izena bakizulako eta adirazi nahiko bazenute, jarri, hor
Abizena jauna, demagun, Zubeldia jauna, bai, edo Erauntzeta Murgil Andrea, zer dakit nik, bai, 2 puntu. Formaletan abizena jartzen da, ez izena, bai, ez jarri Mikel jauna, edo Aitziber Andrea. Ados? Horiek guztiak kontuan izango ditugu. Hasierako agur horretan. Hasierako agur hori informala bada, zerabili, kaixo. Kaixo, koma, Mikel, 2 puntu. Koma, Mikel. Bai? Ados? Bestelako agur mota asko daude, eta, bueno, ez gara guzti horietan sartuko. Ez dugu ikusten horietan sartzeko beharrik. Bai? Baina, bueno, jakin. Deskuido batean informala tokatuzkero, hau, ez da ohikoena, egia da, normalean, idazan honetan, neutroak edo formalak izaten dira, beraz, hauetako batekin soberan duzue. Honek, ordea, lotura izan behar du amaierako agurrarekin, hau da, bata formala izan bada, beste ere formala izango da, eta informala izan bada, informala izango da beste ere. Zure erantzunaren zain, zure berri izango dudalakoan, nire eskaria kontuen izango duzulakoan, hainbat eta hainbat aukera dituzue horretarako. Hiru hauek nahiko neutroak dira, nahiko estandarrak dira eta guztiek balio dizuete, bai? Eta gero, hauen ostean, agur bat jar dezakezue, edo, bueno, buruan duzuen beste edozein, bai? Eta, deskuidu batean informala baldin bada, agur, harridura ikurrarekin, edo ondo segi, edo muxu bat, edo besarkada bat, edo ea ikusten dugun elkar, edo, bueno, 1000 modutakoak izan daitezke agur informalak, bale? Ados, muxu baten hor justu orduan ez duzu ikusiko, ni nagoelako muxu horren parean, baina, bueno, gero deskargatu izango duzue Classroometik horri hause bera. Bale? Kontuan izan beraz, erregistroa oso importantea dela, kasu hauetan, bai? Kontuan izateko beste gauza batzuk. Behin gutuna idaztera goazela erabakitzen dugunean, erabaki behar duzuena da nor zareten eta noren izenean ariko zareten. Hau da, nire izenean hitz egingo duzuen, hau da, norbere izenean hitz egingo duzuen, edo elkarte baten izenean hitz egingo duzuen, bai? Zertarako, elkartea aurkezteko eta ni edo gu ariko zareten adierazteko. Akats oso ohikoa da eta akatsa da, bai? Ni hasi eta gurekin jarraitzea, baldin eta horretarako arrazoirik ez badago, hau da, gutuna ni ari naiz idazten, baina elkartearen izenean aipatuko dut halako edo bestea, bai? Gauza bera, nori idatziko diozun ere kontuan izan behar dugu, bai? Eta eskaera hori edo proposamena nori egin nahi diogun, hau da, zuri, zuei, bai, talde bat delako edo haiei. Demagun alkateari egiten badiogu, alkateak egin behar du lana edo udal batzak egin behar du, edo alkateak lan egin arazi behar die beste batzuei. Zuek edo haiek hautatu egin behar duzue hasieratik eta garbi izan, ez nahasi, nasten baldin bazarete, batzutan eta gehienetan, hor kakaoa datoz eta akatsak datoz. Gero ez dena aztekoa da, zure buruaren edo elkartearen edo taldearen aurkezpena egitea, nortzara, noren izenean ari zara, hartzaileak normalean ez zaitu ezagutuko. Litekeena da, eta hau gertatu izan da, eskatzea idazteko zeure nagusiari, nagusiak badaki nortzaren, orduan, bueno, edo ez badaki aurkeztu egingo zara, edo baldin badaki, arrazoia bakarrik eman beharko diozu, zergatik ari zaren esplikatu beharko diozu, bai? Baina eduki kontuan, ezagutzen zaitu edo ez, bale? Noski gezurra izan daiteke, ez duzu ezertan zuen izenean, are gehiago zuen izenik ez jarri, azterketan, hau uste dut, ja nahiko garbi izan beharko zenuketela. Gero, behin aurkezpenean norbere burua eta hartzailea aipatuta, testuan zehar ere komenigarria da, eta oso komenigarria da norbere buruari referentziak adieraztea, hau da gure taldean uste dugu, edo nik uste dut, edo nire kasuan, edo askotan eztabaidatu izan dugu, edo horrelakoak, eta baita hartzaileari ere, zuk ondo dakizunez, edo zuen sailetik jakinarazi digute, edo aurreko batean zeuk esan zenuen, bai, hartzaileari referentziak egitea. Horrek guztiak asko eragiten baitu testuaren lotzean eta egokitasunean, testua ondo egotean. Eta noski, hau badakit tontakeria dela, baina batzutan gertatu izan baita, data ondo idatzi, bai? Data ez baduzue jartzen, batemat konturatu ere ez da egingo agian aztertzaileren bat, baina data gaizki jarri baduzue, bai. Eta hori, ez da agian dena
popatik hartzera bidaltzeko moduko datua, baina izan daiteke beste xehetasun batzuetan xeheago begiratzeko aitzaki aztertzailearentzat. Eta begira jartzen bada xehe, badakizue, topatu egingo duela aztertzaileak badagoela zerbait ez egokia edo. Goazen, behin hasierako har horiek emanda, idatzizko azterketa nolakoa den eta pausoz pauso zer egin behar duzuen kontuan hartzera, bai? Badakizue ze bat mailan 300 hitz idatzi beharko dituzuela, bai? Eta horretarako 80 minutu izango dituzuela. Idazlana egiteko, deskuido batean irekitik bazoazte, irakurmen proba ere egin beharko duzue, beraz hor denbora luzatu egiten da, bai? Baina, bueno, printzipioz, hortxe, 80 minutu 300 hitz idazteko, bai? Orrialdean marradu denetan idatzi beharko duzuela, garbi idatzi beharko duzuela, boligrafo erabili beharko duzuela, horiek guztiak esan gabe doaz, esan dezagun. Eta 5 ebaluazio irizpide izaten direla ere, nik uste dut dagoeneko jakingo duzuela. Egokitasuna, koherentzia, kohesioa, aberastasuna eta zuzentasuna. 5 dira garrantzitsuak, baina 5 ez dute garrantzi bera, bai? Zuzentasunak gehienetan garrantzia handiagoa, pisu handiago izaten du. Baina, bueno, batzutan zuzentasunarik gehiegi erreparatzen diegu eta beste ez, eta egokitasunak edo koherentzia, kohesioak eta aberastasunak ere garrantzi handia dute, bai? Egon daiteke hor, idazlan bat goruntz eraman dezaken datua edo kontrakoa beruntz eraman dezakeena ere bai. Beraz, erreparatu hoiei guztiei. Honi buruz aurreko saio baten hitz egin genuenez, enaiz luzatuko. Adibide konkretu batera joko dugu. Hementxe duzue azterketa bateko gai proposanak dituzue barkatu. Bata lehenengoa udan ere euskara ikasi eta besgarrena barraskiloak martxan. Irakurri bata eta bestea, bai, eta ikusiko dut. Hemen barraskiloak martxanen iritzi artikulua idazteko eskatzen didatela, bai? Hemen berriz gutuna idazteko eskatzen didatela. Gaurkoan, horretaz ari garenez, gutunari helduko diogu. Hau, ondo irakurri. Bai? Eta ez diogu alperrik behin eta berriz. Hau ondo irakurtzen baduzue, pista asko izango dituzue. Nori idatzi behar diozuen, zuzendariari idatzi behar diozuela, norenen izenean hariko zareten zuek, zer egin behar duzuen, bai? Egoerari baino, eginkizunari erreparatu gehiago. Egoerari bere, bai, noski, bai? Honek pista asko emango dizkizuelako, baite hiztegi aldetik ere, bai? Zenbaitetan hiztegi jakin bat hemen agertuko zaizue, bai? Nola esaten da fast food, janari lasterra mentxe daukazu idatzita, bai? Edo, hemen badituzue bestelako hainbat pista erreparatzea merezi dutenak. Lagungarri hauek, lagungarriak dira, ez dituzue zertan erabili, hau ez da eskema bat, bale? Erabili nahi baduzue edo hala egoki ikusten baduzue, bale? Gero hemen kontatzen du nola eskema bat egin, prestaketa lanak nola egiten dituen, pertsona horrek eta bera kontatzen du. Hemen ez naiz luzatuko horretan, hau bera Classroomean izango duzue eta benetan interesgarria da eta irakurtzea aholkatzen dizuet, bai? Kasu honetan, gainera idatzi duenak berak kontatu du zer eta nola egin duen, bai? Ados. Berak kalkulatzen du 60 minutu eta 10 minutu beharko dituela, beraz 70 minutu beharko dituela idazlana egiteko. Beraz, 20 minutu sobran izango lituzke. Bueno, ez da txarra, bai? Baina, bueno, hartu kontuan, 80 minutuak hortxe dituzuela eta 2 aldiz, 3 aldiz, 4 aldiz errepasatu behar baduzue, hortxe dagoela. Aukera horretarako. Hemen egiten du, gutunaren eskema, bai? Eta hementxe duzue, haren idazlana, bai? Akatsak nola egin dituen eta konturatu da, eta hortxe, berak esplikatzen du nola egin duen idazlana, benetan aholkatzen dizuet irakurtzeko. Heldi ezaiegun orain, Classroomean utzi nizkizuen 3 idazlanei, bai? 3 idazlan horietan, batzuek erantzun duzue, beste batzuek ez, bai? Esan izuen 3 idazlan horiek ikusteko eta esateko ea zeintzen zuzenen horietan, zergatik, zer ikusten zenuten ondo, zer ikusten zenuten gaizki. Lehenengo idazlana honixi helduko diogu. Parekidetasuna baita kirolean ere. Data, bai? Ondo dago, bai? Hemen agurra ere presidente hori, bai? Edo jaun hori, edo Andre hori, edo izan daiteke, bai? Honek ere balio digu, bai?
aurkezpena egiten du, bai, Maria dela eta Gasteizko atletismo taldearen izenan hitz egiten duela, bai, eta gero aurrera joan da, hemen eskaera ere egiten du, bai, nahiko nuke ematen dituen diru laguntzak ez dakiz zer, bai. Zein da testu honen arazoa? Zuzentasuna, akats mordoa dituela, bai, gramatika aldetik akats asko dituela. Beraz, idazlan hau, elitzateke gainditua izango, bai. Baditu gauza honak, bai, esan dizudana, egokitasun aldetik oso txukun egon daiteke, guk aipatzen dugu, guk hitz egiten du, guk badakigu, zuei edo agintari hitz egiten die, bueno, baditu gauza honak, baina zuzentasun aldetik honek eluke langa pasako. Ikusi duzu gauza batzuk ondo ditu, beste batzuk geizki, hor, gero, azertzaileak berak erabaki beharko du, ze emaitza eman nahi dion. Bigarren idazlanari helduko diogu. Bigarren idazlan hau, ikasteko leku eske izena duena, bai? Ez dakiz iruditu zaizuen, baina esango dizuet, trampa egin dugun horietako bat dela, bai? Zer trampa egin dugu, moldatu egin dugu. Aurkezpena hasieran askoz luzeagoa zekarren eta askoz xeheagoa zekarren. Hemen, ia ez du bururik aurkeztu idazten duenak. Beraz, hor akatsa egongo litzateke. Ez duela bere buruaren berri ondo eman, beraz ez du ondo kokatu, beraz ez da bat ere egokia edo ez du egokitasun handirik testu honek. Gainera, niri gustatzen etzaidan gauza bat egin du hemen, agurgarria hori idatzi. Hau, agian kontu pertsonala izango da, eta lankide batzuekin hitz egin da ere haiek baiestatu didate, haiek ere ez diela grazia handirik egiten, baina, hor, agurgarria hori nik enuke erabiliko. Kultura zinegotzi hori erabiliko nuke eta listo, bai? Gero gauza honak baditu, bai, noski badituela. Hurrengo herrialdera joaten bagara, hemen, nire kasuan bere buruz ari da, ikasten ari garenok, bai, hartzailea bere buruaren inguruan ari da, hemen dizugun aipatzen dio, bai, ari garen guztioko da gu eta zu hori oso maiz adierazten du, beraz gauza egokiak ditu. Idazlana guk trampa egin izan ez bagenu, idazlan txukuna zen, bai? Idazlanak idazlana oso ondo zegoen, bai? Eta gero hemen, agurrean ere izugarri luzatzen da. Nik agur laburtxo batzuk eman dizkizuet. Honek besterik gabe gure eskaria kontuan hartuko duzulakoan eta aldez aurretik eskerrak emanez, harrezazu gure agurrik beroena. Bai, ematen du erreberentzia egiten ari zaiola, bai? Agian gehiagikoa eta dena da, baina, ez da inondik inora txarra, bai? Hemen, arazo txiki bat egongo litzateke, nire ustez, arazo txiki bat dago, hau da, nika ari denez, hemen zergatik sinatzen duen Amurrioko ikasleen izenean, bai? Hobe, bere izenez, izen faltsuz sinatuko balu, bai? Baina, detaile oso xehetasun txikia da, bale? Hirugarren idazlana, gizentasuna, kontuan hartzeko arazoa, bai? Hemen, ez dakit ezer ararorik ikusi duzuen, baina hau ere trampa egindakoa da, bai? Hemen aurkezpena nahiko laburra da, baina egiten du, bai, aurkezpentxo hori, hemen zinegotzi agurgarria erabiltzen du berriz ere, bai, baina gero testuan zehar ez dago ia erreferentziarik ez nork idatzi duen eta ez nori idatzi dion, bai. Ez da eskaerarik ere amaieran, besterik gabe agur amaitzen du, bai. Zein da testu honen arazoa? Ze zuzentasun aldetik oso ondo dago, aberatsa da, bai, hori guztia. Testu honen arazoa da iritzi artikulu bat dela. Eta hori zen trampa, guk iritzi artikulu bat hartu eta gutun itxura eman genion. Bai? Ea, baten batek, trampa horretan hanka sartzen zuen edo, bai? Ondo ibili zarete, bai? Konturatu zarete ez duela egitura aldetik gutunaren egitura handirik. Baina kontuz, eta horretarako egin dugu, ez egin iritzi artikulurik gutunaren lekuan eta alderantziz, bai? Gutunak bere ezaugarri propioak ditu eta lentxeago aipatu ditugu. Zaindu gauza horiek. Ados, bai? Hiru idazlan horietan onena zein den, zorionez ez daukate batzi beharrik eta lasaiago hartuko nuke. Zuzentasun aldetik azkeneko hau, baina egokitasuna honek eluke gaindituko. Bigarren idazlana, hau alegia,
ez dago gaizki, bai? Naiz eta aurkezpena laburtxoa izan, bestelako erreferentziak egin ditut, agian hauxe izango da egokiena, bigarrena, bai? Lehenengoa berriz, zuzentasun aldetik dituen akatsek, naiz eta oso egokia izan, heliokete lagunduko, idazlan ona egiten, bai? Txarrena lehenengoa, bai? Zuzentasunagatik, naiz eta egokia izan, bai? Eta hirugarren hauxe, erdibidean geldituko litzateke, ikusi beharko genuke, zuzentasunean, benetan merezi duen egokitasunean kale egin duenari, edo beste alorretan egin dituenak ebaluatuta, merezi ote duen gainditzea, bai, edo ez. Kontua kontu. Hoiexek gutun bat idazterakoan kontuan hartu beharrekoak, bai? Badakigu, datorren astean izango duzuela batzuk agian ordenagailu bidezko azterketa egiteko aukera, eta datorren astean ez bada, hurrengoan edo hemen 2 astetara izango duzuela azterketa, bai? Hortaz, aholku batzuk azterketei heldu aurretik. Hitz kopurua, kontatu hitzak. 300 hitz baino gutxiago badira, murrizketa egingo zaizue puntuazioan. Eta puntu bateko murrizketa egitea, agian gakoa izan daiteke, aurrera ez egiteko. Beraz, kontuz hitz kopuruarekin. Bestetik, egin eskema, bai? Eskema bat egitea denbora galtzea irudituko zaizue agian, baina gero horrek ekartzen dituen hobekuntzak, dudarik gabe, irabazteko dira. Argi eta garbi, bai? Idatzi ondoren ondo errepasatu. Geu izaten gara geure buruaren irakurrerik txarrenak, ze badakigu zer idatzi dugun eta azaletik irakurtzen dugu. Saiatu ahalik eta xeen irakurtzen, hitzez hitz, bai? Saiatu beste norbaitek irakurriko balu bezala egiten, badakit esatea erraza dela, bai? Baina saiatu horrela egiten. Hartara, akatzen bat edo beste topatuko duzue, bai? Hombre, hiperzuzenketa ere egin, ez hasi zuzentzen ondo dagoena ere, bai? Hor nork bere neurria harrapatu behar du. Eta azkenengoa lehen esan dizudana, eta azpimarratu nahi dudanez berriz ere sartu dizuet hemen. Egitekoari ondo erreparatu, bale? Egitekoa, eskaini dizuten egitekoari ez badiozuek kasurik egiten, hortxe eroriko zarete, bai? Egokitasunari dagokionez, edo beste hainbat puntutan, bale? Beraz, irakurri ondo hoixe. Konforme? Hauxe beraz, nik gaurkoan esateko nuena. Ez dakit, txataren bitartez, inork galderarik egiteko asmorik baduen, hortxe dago txata erabiltzeko aukera, eta ea batematek galderarik egiten digun. Bai? Gutuna, normalean, hau izaten da azterketetako topean gehien hartzen dena. Jende gehienak gutuna egin nahi izaten du. Zergatik eskema oso finko bat izaten duelako, eta hasiera eta bukaera nahiko argi dituenez, fraseologia ere maiz erabil daiteke, eta idazteko, propio idazteko gutxiago izan daiteke. Baina, klaro, egokitasuna gutunean errazago zigortzen da. Iritzi artikulua ere, noski, iritzi artikulu zaleak ere hortxe daude, zenbait egunkarik hartuko lukete geure ikasleen artean dagoen iritzi emaile kopurua, bai? Baina, iritzi artikuluak baditu bere historiak ere, bai? Aurrekoan hitz egin genuen eta ezkara hor askorik luzatuko. Iritzi artikulua hautatzen baduzu, gogoratu iritzia eman, bai? Ez gelditu hor asaletik gauzak botata. Iritzia ematea oso importantea da, bale? Ze iritzirik gabe egiten badugu, zesango dizu ez da iritzi artikulua. Eta ez dakit, inork ezer esatekorik baduen, inork ezer aipatu nahi duen, hemen guri behintzat ez zaigu halakorik agertzen, bai? Begiratuko dugu agian beste geobari gara gaizkita, eta iguatzuk idatzi eta idatzi ari zarete, baina, hemen ea badagoen inoren komentariorik. Ez dirudi inork galderarik egin duzuenik, ez dakit beste tarterik edo itxaron behar dugun, edo agian beste norbaitek zerbait esan nahi ote duen, bai?
hemen, testu hauetan, bai, pues, kontuan hartu behar dugu, bai, adibidez lehenengo honetan, zuzentasun aldetik bere biziko akatsak daudela, bai, akats oso larriak daude, ebatzi beharko banu, hartu kontuan hemen, atletismo taldearen izenean taldearen beharrean jartzen du, bai, edo hemen askoz handiagoa, edo ia zilegi den, edo hemen izan ere guk taldekide sariak partekatzearen aldekoak gara, ostra, akats oso larriak dira, zeban mailan iaia olako pare batekin atzera botako litzateke idazlana. Naiz eta oso egokia izan, naiz eta oso aberatsa izan, bai, zergatik eta hizkuntzaren kontrolik ez duelako erakusten. Azkenean, aztertzaileek hori da baloratzen dutena. Ia idazten duenak hizkuntza kontrolatzen duen. Ea ote dakien eskatu zaion gai horretara egokitzeko gaitasunik baduen, bai? Kontestura lotzeko edo beste hainbat gauzagatik. Baina, bueno, hemen nabarmen da ez duela egin. Bigarren honetan, aurkezpenean laburtxamar aritu bada eta har daiteke despiste bat izan daitekela eta, bueno, aztertzaileek izaten dute euren bihotztxoa ere eta, bueno, esaten dute, hau despistatu eginda edo zera, bai? Hala ere kontuz, hau akats larritzat eta egokitasunean ez gainditzeko modukotzat har daitekelako, baina, bueno, gero erreferentziak eta egiten dituenez, hobeto xeago dago. Eta azkeneko hau, hori, bai, itxura bai, baten badagian engainatuko du, baina hemen ez da oso egokia kasu honetan. Batez ere, aurkezpena justu egin duelako, eskaerarik ez duelako egin, eskatzen zena, kasu honetan ez dugu jarri, baina bai, eskaera bat egitea edo zen, edo proposamen bat egitea zen, bai, gizentasunaren kontuan, bai. Eta gero gainera, esan dizuet nire naizela bat ere zalea, eta gainera agurgarria jartzen batit, niregatik behintzat, libre da beste batean etortzeko ere, bai. Broma da noski, agurgarria erabiltzagatik ez diogu inori kale, ez dugu inor atzera botakota. Ez dakit, dagoeneko ordu erdi badara matemen, zuei hauek guztiak kontatzen, eta bai, hemen esaten dit baten batek nahiko argi geratu zaiola, ez badago beste galderarik, bere horretan utziko dugu, zorte hon, datorren astean edo datozen asteotan azterketa egin behar baduzue, ea dena ondo joaten den eta kontuan izan, bai? Ez dakizuelako edo akats batzuk egin dituzuelako kontrolatzen ez dituzuenak. Horregatik suspenditu baduzue, hori ez da kezkatzekoa, hori normala da, bai? Beste batean ikasteko aukera izango duzue, edo batez ere erabiltzeko aukera izango duzue, ze hizkuntzak estudiatu baino erabilita ikasten dira, bai? Baina, hitz kopuruagatik dela, edo despiste bategatik dela. Horregatik suspenditu baldin baduzue, zuen irakasleari mintzat ez kontatu, bai? Bestela nahiko tristura hartuko duta, eta bestela ere nahiko tristura izaten dituta. Gauzak horrela, besterik ez bada, beste bat arte, eta ondo segi.